Kellen? There's no reason. Aneka? Andi, ¿qué tal vez? Y el sexto que tengo, ¿para qué te tengo hoy? Ah, bueno, ¿para qué te tengo hoy? Es cámara. Bien, cámara, ¿no es vida que soy? Mañana, pantalla, no, ¿para qué te tengo? Bueno, ahí está. Muy mal. Es que hay. Bueno, ¿algún on? Jesús Rubio Naiz. Medikuntza eta erizaintza fakultateko dekan ordea, nonuzten ataleko dekan ordea arruntaduna, eta erizaintako graudua ziteingo dut. Aurkezpen honetan, zertaz ziteingo dugu. Alde batetik, medikuntza eta erizaintza fakultatean ze graduak ematen ditugun, gero, Euskal Herriko Unibertsitatean erizaintako graudua nola ematen den, eta gero, hirugarren puntuan, gradurik bereziki Donostiako atalean nola egiten den. Bale? Eta bukatzeko, ba, agian zuentzat taperik interesgarriena. Sartzeko profila eta nota. Bale? Bueno, ba, hasiko gara. Bueno, medikuntza eta erizaintza fakultateak, ba, oso handia da, hiru kampusetan dago, erekin nagusia Leioan dago, eta gure fakultatean, alde batetik, lau graudu ematen ditugu, eta horrekin batera, 9 master. Bale, medikuntzako gradua, lehenbiziko zikloa Leioan ematen da, 3. Kurtso arte, eta 2. Zikloa, 4., 5. Eta 6. Kurtsoak ematen dira, unibertsitate ospitaletan. Gurutzetan, Basurton, Araban, Donostia ospitalean, eta Galdakao. Odontologia ematen da Leioan, dana, 5 urte. Fisioterapia ere Leioan ematen da. Eta erizaintzako gradua Euskal Herriko Unibertsitatean ematen da. Leioan eta Donostia. Horrez gain, Euskal Herriko Unibertsitateko erizaintzako gradua Gasteizko Erizaintza Eskolan ematen da. Zentru hori atxikitua da, baina ikasketa plana berdina da. Hiru zentru horietan ematen den erizaintzako gradua ikasketaren plana aldetik berdintsua da. Bale, beraz, oan, erizaintzako gradua zitzaingo dugu. Bale, gradu hori modu honetan ematen da, orokorrean, bai Leioan, bai Gasteizen eta bai Donostian. Bale, nola dago antolatuta? Modulotan, hau da, klaseak, teoriko edo praktikoak, klase normaletan edo laborategietan edo mintegietan ematen dana, ematen denean, praktikarik eta azterketarik ez dago. Eta praktikak egiten dugunak, klaserik ez. Bale, beraz, hau da gutxi gora bera orokorrean nola egiten dugun. Bueno, egia esan praktikunak ala egitezke. Plazen kopuruen arabera, agian praktikun bat eman behar dugu Leioan edo Araban hemen, edo hemen. Bale, baina eskema honetan. Lehenbiziko kurtsuan teoria ematen da, eta bukaeran praktika klinikoak egiten dira. Normalean, 4-5 aste. Bigarren kurtsoan, lehenbiziko tartean, eta hori alda daiteke, eta agian hau egin daiteke hemen, praktikaen plazen arabera, baina teoria ematen dugu, eta praktika 8 aste. 3. Kurtsoan, arlo teorikoa bukatzen da, eta praktika gutxi gorabehera kurtsoaren erdian ematen dugu. Eta 4. Kurtsoan, kurtso osoan praktikak ematen ditugu eta gradu amaierako lana. Eta hori egiten da, gutxi gora bera, toki guztietan. Beraz,
kurtso-kurtso, pixkanaka-pixkanaka teoria murrizten da, eta praktika klinikoak gehitzen dira. Lehenbiziko kurtsoan, bueno, informazio gehiago nahi baldin badazue, sartu gure web orrialdean, eta informazio guztia badako ze, bai Leioan, bai Donostian. Ikusteko, alako irakasgaietan, ze gaitasunak, gaiak, ze azterketa motak egiten dien. Bale, lehenbiziko kurtsoan, beste gradu guztietan bezala, oinarrizko irakasgaiak. Bale, agian, politak ez direnak, edo, jendeak maitez dituenak. Haien artean, esaterako, pues, ez dakit, anatomia, biokimika, estatistika, bale, bueno, zorienez, hemen erizaintzako lehenbiziko urratsak ematen dira, eta praktika teorikoak, praktika klinikoak egingo dituzue. Bale, bostazte. Bigarren kurtsoan, ja, erizaintzako gaiak, benetako gaiak. Bale, eta hemen farma eta ba, erizaintza klinikoa ematen da. Benetako irakasgai potenteak. Eta bukatu, kurtso honetan, ba, praktika kliniko sortzea ez da ematen dira. Hirugarren kurtsoan, arlo teoriko praktikoa bukatzen da, eta gero praktika klinikoak egiten dira. Horrez gain, hemen sortzi kreditu, gehienez, hiru irakasgai hautazko ematen dira. Eta laugarren kurtsoan, ba, praktika klinikoa. Praktika, ikusten duzun bezala, hasieran lau bostazte, eta laugarren kurtsoan, dana. Bale, 54 kreditu. Nun egiten dira? Ba, bueno, Leioan ikasten baldin baduzue, praktikak Bizkaian egiten dira. Araban, Vitoria Gasteizen ikasten baldin baduzue, Araban, eta Donostian ikasten baldin baduzue, Gipuzkoa. Bale, ez dago aukerarik, ba, ez dakit, Gipuzkoan ikasi eta praktikak Bizkaian edo Araban. Hori ezin da. Eta bukatzeko, gradu guztietan bezala, gradu amaierako lana. Bale, horrez gain, eta horrela daukagu adirazteko, ba, badaukazu aukerarik, ba, nazioarteko mugikortasunaren bidez, ba, beste toki batera joteko, lau hilabeteko tarte bat edo urtebeteko tarte bat egiteko. Bale, eta garapena, hau da, erizintakoa, baina goza batu, beste toki batzutan, bale, galderak mesedez, gero ikusiko ditugu. Oain txata ez dugu ikusten, gero galdera guztiak erantzungo ditugu. Bale? Bueno, normalean, Europa mailan, ikasketak, unibertsitateko ikasketak, hiru ziklotan banatzen dira. Lehenbiziko zikloan, gradua. Orokorrean, gradu gehienetan, 250 kreditu ematen dira, egiten dira. Hori gertatzen da, ingineritzan, psikologian, erizaintzan, fisioterapian, beste gradu batzuk bereziak dira, esaterako medikuntzakoa, odontologiakoa, edo arkitektikoakoa. Bale, baina orokorrean, gradu gehienek, gradu gehienetan, 250 kreditu egiten dira. Erizaintzan, zer gertatzen da? Erizaintza berezia da, lanbide aratuta da, eta gradu hau lortu ondoren, zuzenean, lan merkatura joan daiteke, erizaintza lanetan aritzeko. Bale? Beraz, erizaintzako graduak aukera ematen du zuzenean, lan egiteko lan merkatuan. Ez da zer gehiago egin behar. Bale? Profesión regulada. Bigarren zikloan, zer gauka? Alde batetik, unibertsitate mailan, masterrak. Master bat egin daiteke. Bale? Normalean, masterrak, 60 kreditukoak dira, urte batean edo bitan egiten dira, askotan, master bat egiten denean, lan egiten da, eta bigarren aukera da, espezialitateak. Bale, mir bezala erizaintza eir dago. Erizaintza interno, espezialista interno residente. Eta ikasten dira, hori guztia antalatzen du, osasun ministerioak. Eta egiten da, azterketa baten bitartez, estatu mailan. Bale, bai, master universitario ofiziala egin ondoren, edo eirra egin ondoren, doktoregoa egin daiteke. Bale, eta horretarako,
hiru edo bost urtetan tesia egiten da. Bai, master egin ondoren edo erregin ondoren, aukera gehiago lan merkatura joateko. Eta horrekin batera, doktore izateko ateak irikitzen dira. Doktoregoa tesia egiten baldin badugu, aukera izango dugu unibertsitate mailan klaseak emateko eta ikerkuntza taldetan sartzeko. Eta nola dagoen lan merkatua? Ba, bueno, hau da, Lanbidek egindako azken txostena. Ba, bueno, gure kasuan, eta momentu honetan gutxiago, ba, lagamizirik ez dago. Deitzen degute, ba, baldetzen, a ber, erizainik daukagun ala ez. Da, behar dituzten hemen, eta kanpoan gehiago. Osa, momentu honetan, erizainak, behar dituzte toki guztietan. Osa, bukatu bezain pronto lan egitera. Eta egiten dute lan, iaia urte osoan. Bale? Osa, momentu honetan, erizaintzako lan mundua, vamos, inoiz baino beto dago. Espezialitateak, ze espezialitateak dauzkagu? Bueno, ezagunena da, emagina. Bale? Ostetizako eta ginekologiako erizaintza, emagina. Ba hori, emakumeen osasuna zaintzeko. Eta erditzeko prozesuan arreta emateko. Hori da ezagunena. Bale, gero lanaren erizaintza. Ba, lan osasun azterketak egiteko eta lako jarrepena egiteko. Gero osasun mentaleko erizaintza. Bale, batez ere psikiatrikotan lan egiteko. Eta lehen mailako osasun mentaleko sarean lan egiteko. Erizaintza pediatrikoa. Familiako eta komunitateko erizaintza, osasun zentretan teorian lan egiteko, eta erizaintza geriatrikoa. Hori dira, gaur egun, indarrean dauden, espezialitatea. Beste bat badago, baina ez dago garatuta. Bale, erizaintza mediko-kirurgikoa. Segurazki, espezialitate horretatik, espezialitate gehiago bat erako dira. Oso handia bat. Bueno, eta hori ikusiko dugu, hori guztia nola egiten dugu Donostian. Ba, bueno, azkenean, irakasgaiak, gaitasunak, ebaluatze prozesuak, eta antzekoak dira, Leioan, Gasteizen eta Donostian, bale. Baina, azkenean, irakasle bakoitzak bererara egiten du. Bueno, nola egiten dugu Donostian, bale. Bueno, azteko nun gaude. Ez dakitak izan dela ez, baina Donostia Unibertsitate Ospitalea ondoan gaude. Hemen larriak urgentiak gaude, eta hau da gure eraikina. Bale, Miramonen gaude. Eta gure ikurra da, hau, meteorologia aktiboen erabilera. Saiatzen gea, alako metodologia erabiltzen. Ba, egiten dugu, didaktako unibertsitate debatea, visual thinking, Royal Playen. Bale, oza, saiatzen gera, arlo teorikoetan alako metodologiak erabiltzen. Bale, zertarako, zuek ikasteko, zergatik, zuek ikasi behar duzulako. Eta horrekertarako, du, ba, jarduerak eta ekintzak prestatu behar ditugu. Bale, beko partean, baten batek ikusi nahi badu zer den gidatutako unibertsitate debatea, badaukazko bideotxo bat. Eta horrekin batera, erizaintzako arloa jorratzeko simulazio laboratorioak badauzkagu. Eta arlo praktikoa, praktikara jun baino lehen, alde batetik teoria ikasi behar da, baina ikasteaz gain praktikan jarri behar da. Hospitalara edo osasun zentrora joan baino lehen. Eta hori egiten da simulazio laborategietan. Bale? Beraz, gure ustez, bi tarte horiek, ba, metodologia aktiboak, garrantzitsuak, oso garrantzitsuak dira. Eta praktika. Bueno, praktiken eta egoera honetan okerrago dago, praktikak egiten dira Gipuzkoako toki guztietan.
bai ospitale publikoetan eta pribatuetan. Bale, beraz, praktikak egin daitezke Donostia ospitalean, hemen ondoan dagoen ospitalean, baina egin daitezke Bidasoan edo Arrasaten. Bale, eta horrez gain, zentro pribatuetan, onkologikoan edo poliklinikan, edo geriatrikoetan. Beraz, zoritxarrez edo zorionez, praktikak egin daitezke Mendaron, Tomarragan, Arrasaten, Bergaran, o Lezon. Vale, eta praktikuna ere da beste berezitasun, gure berezitasun bat. Vale, horretarako ikerkuntza prozesu baten bitartez, ibilbideak sortu genituen. Eta da gutxi gara bera egiten genuen ibilbidea. Toki bakoitzean eta kurtso bakoitzean lantzen dien gaitasunak eta itzarondako ebaluaketarako emaitzak lotzen dira, lotzen dugu eskolan edo fakultatean egiten dana eta praktiketan egiten eta ebaluatzen dana. Bale, eta intentsitatea kurtsoz kurtso igotzen da. Beraz, eszenatoki konplexuenak bukaeran egiten dira. Bale, beraz, intentsiboetan edo urgentzietan praktikak egiteko dena egin behar da, azken kurtzen egiten da. Baita, osasun zentroetan ere, zergatik, osasun zentroetako erizainien lana nahiko autonomo izan behar da. Eta horretarako dena landuta izan behar da. Beraz, hori guztia progresibo izan behar da. Eta ibilbide baten bitartez egiten dugu. Ikasle guztiek alako ibilbideak egiteko. Eta lehen aipatu dugun bezala, ba, grado amaierako lanak egin behar dira. Hori ikasle guztiek egin behar dute, gure kasuan grado amaierako lanean bakarrik zikritu dauzkagu, beraz, ez da oso potente, baina egin behar da, eta egindako lan hori epaimahai baten aurrean defendatu behar da. Bueno, lehen aipatu duen bezala, baukazu edo izango duzue aukerarik kanpora joateko. Normalean egiten da hirugarren kurtsoan, laugarren kurtsoan ebai, baina aukera daukazu joateko lauhileko bat edo kurtso oso. Eta joan daiteke, alde batetik, estatu mailan zikue programaren bitartez, estatuko beste unibertsitate batera, Erasmus programaren bitartez, Europako beste unibertsitate batera, edo beste programa zuen bitartez, eta oso potente dira hauek guretzako, Latinoamerikako unibertsitate batzuetara. Zergatik, Europa mailan erizaintza unibertsitatean sartu zen gutxi gorabehera 2010-ean. Baina, Amerikan, edo Hispanoamerikan, ba, askoz lehenago, gainera lizentziaturak ziren, 5 urteko lizentziaturak, eta erizaintza oso baratua dago. Beraz, jende asko joaten da, Iberoamerikara. Bale? Eta aukera horiek badauzkazun. Horrez gain, ba, gobernuz kanpoko erakundeekin aukera izango duzue, bueno, aurten aukerarik ez dugu izan, baina normalean 2 pertsona joaten dira beste Euskal Herriko Unibertsitateko ikasle batzuekin Perura, Medicos Mundi elkartearekin. Eta harremanetan gaude, datozen urteotan, ba, Saharako kanpoetara juteko. Bale, baina momentu honetan gau, hau da, daukaguna. Bale, eta bukatzeko, potentena. Bueno, erizaintza egiteko, ze profila, bale. Lehenbiziko eta garrantzitzena, erantzukizuna. Hora, azkenean, nik zuen eskutan jarriko dut nire osasuna, nire bizitza. Oso serio da, eta erantzukizuna ezinbestekoa da. Horrez gain, ba, parean daukagun pertsonaren, ez dakit, empatia, sentibera, oza, bere ikuspuntuan, bere tokian jartzea ezinbestekoa da. Etiko izan behar dugu, kritikoak ebai, beraz, gertatzen dana, irakurtzen duguna, ikusten duguna, analizatu behar dugu,
eta kritiko izan behar dugu, ba, hoberena aukeratzeko. Gauzak aldatzen dira, eta osasun sisteman, eta osasunean orokorrean, iaia egunero. Segurazki gaur ikasten duguna, 10 urte barru, ba, agian goitik bera aldatuta egongo da. Beraz, prest egon behar dugu, ba, aldatzeko. Eta gurekin batera, eta batez ere osasun sisteman, eta osasunean, mota guztietako pertsonak ikusiko ditugu. Beste kultura dutena, beste pentsaera, erabat gurea, gureatik erabat aparte eta respetatu behar dugu. Beraz, hauek dira behar diren balorea eta erabil daitezke erizaintzan, medikuntzan, fisioterapian, psikologian, osasun arloko zientzia guztietan. Eta ikasteko, ba bueno, a ber, prest egon behar da, ala edo nola, egoera, erabat ezberdinak toki batetik bestera pasatuko zarete batez ere praktiketan, a ber, zaintzeko guztoko pertsonarekiko harremanak mantentzea oso garrantzitsua da, komunikazioa ezinbestekoa da, kritikoa izatea ere garrantzitsua da, gauza mantentzen dugu erritmoa potentea da, gauza ezberdinak mantendu berdia, agian alde batetik ez dakit esaterako erizaintza komunitarioa, gero klinikoak, kritikoak eta beste gauza bat, dena batera. Eta erritmo altua da, dena hasieran esan duan bezala, dena modulotan egiten da. Eta modulo horietako lana potentea da, intentsiboa da. Vale, beraz, bi horiek erritmoa eta gauza batzuk batera eramateko garrantzitsua da. Eta gero bukatzeko, ba, hori, azkenean ikasteko gogoa. Bale, proaktiboa, zuek ikasi behar da zuen. Bueno, notak, alde batetik, batxilergotik etortzen baldin bazaete, badakizue, alde batetik, batxilergo batez besteko nota, 160 izaten da. Selektibitateko tarte orokorrak 140. Handik sortzen dira 10 puntu. Eta hemendik sortzen dira beste 4 puntu. Guztira sartzeko 14 puntu kontuan hartzen dira. Bat, 10 arte batxiler eta selektibitate fase orokorra eta gero ba bereziak. Garrantzitsuena biologia. Biologian lortutako nota bider 0,2 egiten da. Beraz, oso garrantzitsua da azterketa horretan lortzen den nota. Gero, kimika. Kimikan lortutako nota bider 0,1. Baina hori egiteko gutxienez 5 bat lortu behar da. Aprobatu behar da. Eta gero bukatzeko hizkuntzetatik hoberena hartzen da. Castellano euskera ala tampoco hizkuntza, normalen ingelesa. Horietatik altuena bider 0,1 eta horrekin guztiarekin sartzeko nota ateratzen da. Eta honakoak dira ikasturte honetako sartu den azken ikaslearen nota. Bale? Bizkaian, Leioan, 11.700. Gasteizen, 11.700. Eta Donostian, 11.700. Bale, bueno, oso altua da. Eta segurazki zuentzat kezkagarriena. Honaino iristeko batxilergoan zen nota lortu behar da. Ba, gutxi gora bera, 8.5 gora. Bale, eta gero, selektibitatean, handi, 8.5 zenbat eta gehiago orduan da beto. Baina oso kompetitiboa da. Habe, gomendio batzu. Hemendik aurrera, ate guztiak zabaldu. Hau da, argi daukat, erizaintza egin nahi dut. Bale, hemen izena eman, baina pentsatu,
hemen egiten ez baldin badut, nun egin? Nafarroan, La Riojan, Madrilen, Jaenen, bale, ate horiek ere, iriki berria. Gero, gero, zer gehiago? Bueno, agien ez daukat aukerarik, nire etxen ez dago aukerarik, kanpora juteko, hemen geratu behar dut. Bale, beste aukera bat, a ber, batxilergo batez besteko nota, jo, ona da, baina, selektibitatean, jo, biologia oso gaizki indet. Edo ez dakit, ingelesaren egunean, oza, egun txarra edo gaixorik nengoen eta selektibitate txarra. Bueno, aprobetxatu momentu hori eta naiz eta kriston amorro eman, berriro selektibitatea egin. Urte horretan, ez arte sartuko, baina aukera izango zuen urrengo urtean sartzeko. Beraz, naiz eta lehenbizikoan esartu, ba, aprobetxatu ezeiko bidaldian, ustailako azterketa egiteko, eta nota hon bat ateratzeko. Nota hon bat ateratzen bat nuen eta ja, urrengo urterako, ba, ondo tokatuta, bazaudete, ba, aprobetxatu urte hori, ba, beste gauza bat egiteko, edo ingelesa lantzeko, edo nahi duzu. Eta badago beste aukera bat. Eta kasu honetan, aukera hori gure ikasleen eguneko hogeik egiten du. Eta zer egiten dute? Agian, batxilergoan, ez dute lortu batez besteko nota hon bat. Eta zer egiten dute? Osasun arloko goi mailako ziklo bat. Bale? Ziklo horretan, kriston nota lortzen zaietzen dute, eta gero, selektibitatean, estrategia bat egiten dute. Selektibitateko notak bi urte gordetzen denez, urte batean egiten dute esaterako biologia edo kimika, eta horrengo urtean bestea. Eta horrekin, gutxi gora, gure ikasleen ehuneko hogei edo, sartzen dira bide horretatik. Bale, beraz, ba, hori kontuan hartu, eta horretarako ere, ba, hori, inskriptzioak egin behar dira goi mailako zikloetan. Bueno, informazio gehiago nahi baldin baduzue, ba, gure web orrialdean dago, eta nire aldetik, ba, eskerrik asko, orain txat irikiko dugu, eta erantzungo dugu zuen galderei. A ber. Bale, lehen esan dugun bezala, dokumentuak, bai erabiltako aurkezpena, bai ohiko galdera, gure estanean, deskargatzeko tokian agertzen dira. Bale, eta agertzen dira, ez dakizen bat galdera. Eta estekak eta guzti. Galderaren bat, a ber. Praktika klinikoak egiten dira beti kanpoan eszenatoki klinikoetan eta egiten dira bai geriatrikoetan, bai ospitaletan eta momentu honetan osasun zentroetan ez, baina momentu honetan bi urte barru edo hiru urte barru auskalo. Bale, beraz, bigarren kurtsoko praktikuna, orokorrean, geriatrikoetan eta ospitaletan. A ber, imaginatu notak ez dira ematen eta ari zenta kanpoan egiten azten naizela. Trasladoa Euskal Herriko Unibertsitatera egin daiteke? A ber, teorian bai, baina praktikan ez. Zergatik? A ber, normalean, Leioan 175 plaza daude. Gasteizen 80 eta hemen 120. Bale. Unibertsitatearen matrikula prozesuaren arabera normalean pixkat gehiago izaten dugu. Zaten dira, ba, gure kasuan esaterako izaten dugu 124-125 pertsona. Traslado bat onartzeko pertsona batek,
120 baino gutxiago izan behar dugu. Eta hori askotan ez da gertatzen. Beraz, pentsatu. Erizaintzako gradua, hasten baldin bazarete, kanpoko unibertsitate batean, segurazki, hau bukatu beharko duzuek. Bale, trasladoak teorian, eta arautegiak horrela dio, urtero egin daitezke. Baina horretarako, leku libreak izan behar ditugu. Eta beti ez dago. Eta orokorrean azken urteetan, ez dugu izan. Aurten esaterako, ez dugu trasladorik hartu. Bale, beraz, pentsatu, kanpoan azten baldin bazarete, kanpo. Matrona izateko, bai, errazerketa egin behar da. Hori, estatu mailan egiten da. Normalean, ministerioak konferentzianago, estek eta informazio hori, aipatutako dokumentuan galderetan dago. Deialdia egiten da normalean azaroan, azteketak egiten dira bai, urtailearen bukaeran edo txailean, eta notaren arabera zailkatzen dira eskaera guztiak, eta gero bakoitzak aukeratzen du nun eta zer egin nahi duen. Bale? Beraz, eir egiteko, estatu mailan azterketa egiten da, azterketaren notaren arabera dena zailkatzen da, eta orden horretan bakoitzak erabakitzen du. Batzuk esaten dute, ni matrona, emagina, bai ala bai, eta bosta jola nun egin. Gipuzkoan, Bizkaian, Errioxan edo Zeutan. Eta beste batzuk esaten dute, joe, ba, hobe da Donostian egitea. Eta emagina egitea lortzen ez baldin badu, egingo du, ez dakit. Erizain familiako eta komunitateko erizaintza. Bale, a ber. Beste batzokon ukeretan, bai, atzerrien? A ber, hizkuntza eskatzen dute Erasmusen. Tokiaren arabera, Amerika, Ego Amerikara juteko ez, baina tokiaren arabera, bai. Portugalera juteko eskatzen dute maila nahiko simplea da, hemen ikasleek ez dute arazorik izaten, italera juteko ez da ere, eta gero Finlandiara eta beste toki batzuetara, bai, esaten dute ingeliseko maila. Bai, PLB bi okerrez banago. Bai, matematika, matematika karreran, ba, bueno, bi tokitan lantzen da matematika, bueno, bi, eta, edo, iru. Bat, lehenbiziko gutxian estatistikan. Bueno, ikasle guztiek gainditzen dute. Dene, hori da gure helburua. Gero, farmakologian, dosiak kalkulatzeko. Eta hau ezinbestekoa da. Oso simplea da, hiru erregeleko erregelen bitartez egiten da. Osa ez da, kriston matematika, baina landu behar da. Eta beste irakasgaietan, pediatrian eta larrialdietan ere erabiltzen da. Ez da oso potentea, baina ezinbestekoa da lantzen dana. Bale? A ber, eirrazterketa hemen ez da preparatzen. Kampuan eda, akademetan prestatzen da. Donostian badago bat, Bilbon ebai, online egiteko ebai, osatenetik dago. Baina eir prestatzen da hemen dik kampo. Bale? Erasmusak, ba, hori horretarako bekak daude, matrikularena ez da garestena da estantzia eta hori egoteagatik izaten diren gastuak. Zenbat, ba, tokiaren arabera, toki batzuk garestea gauden bestea baino, baina ez dakit zer esan horretaz, gastuaz. Matrikularena eta bar, ba, hemengo matrikularekin batera, hitzarmen batean bitartez hori ez duzu ordaintzen. Hemengo matrikularekin egiten da, baina gastuak han egoteagatik, ba, hori ez dakit zer esan. Medikuntza egin nahi dut eta ez banaute hartzen, eta erizaintza egiten hasten baldin banaiz, gero medikuntzara sartzeko zeukeran nituzke, zerbait konbaliatuko litzaidake edo utzetik hasiko nintzateke. Bueno, lehenik eta behin, hemen hasten baldin bazea, gero medikuntzan sartzeko, medikuntzako sartzeko nota, selektibitateko nota lortu beharko duzu. Horretarako ikasle batzuek ohiko deialdian ez dute notala lortzen eta ezohiko deialdia egiten dute. Eta lehen aipatu da bezala erizaintzarako horiek egin daiteke medikuntzarako. Ba, a ber, ezohiko deialdian lortu dute, ez dakit, 13 esaterako. Eta badakite, urrengo urtean medikuntzara sartuko diela. Bitartean zer egiten dute?
bueno, batzuk egiten du erizaintza. Vale. Pues hori, ikasteko ohitura ez galtzeko eta zerbait lortzeko. Zerbait konbalidatzen da. Aipatutako dokumentuan badaukazu esteka bat ikusteko ze irakasgaiak konbalidatzen dien. Vale? Hori ja onartuta dago eta web orrialdean, gure web orrialdean plazaratuta dago. Esteka aipatutako dokumentu horretan dago. Gehiu. Grau amaierako lana egiteko zenbat denbora dute ikasle. Normalean egiten dute 6 hilabetetan. Baina ez dute arazorik izaten. Osea, ez da oso konplexua eta bitartean praktika egiten dituzte. Bakarrik sekretu dauzkagu eta ez du, a ber, denek edo gehienek 1989 gainditzen dute lehenbiziko aldean, osea, ez dago inongo arazorik. Vale. Gero, Bilbon bizi naiz, bizi ba naiz, eta nire nota ez badira oso altua, zein fakultate aukeratzea komeni zain, korteko nota basuna daukana. A ber, korteko nota, guk ez dugu notari jartzen. Nota de korte deritzena zer da? Sartzen den, azken ikaslearen lortutako nota. Eta hori urtez urte aldatzen da. Beraz, ba, bueno, normalean lehenbiziko betetzen dena da leioa. Leioa betetzen denean Bizkaiko jendea normalean joten da Gasteizera. Zergatik? Ba, komunikazioak, distantzia eta bat Chicagolako. Eta gero batzuk Donostira. Vale. Baina ikusten baldin baduzu sartzen notak ikasturte honetako notak Gasteizen 11700 eta hemengoa 11754 kerrezpanago. Vale, beraz, urte horretan begiratu behar da eta lortutako notaren arabera erabaki. Vale, ez dago, guk ez dugu notarik jartzen. Ez dago gure ikuspuntutik notaren bat. Zerrenda bat egiten da, nota guztiekin eta ikasle aukeratzen dute. Bale. Metodologia desberdina da. Kanpoko unibertsitateko metodologia desberdina da. Praktika gehiago nuna egiten direla esango zenuke. Ba, bueno, teorian orokorrean, gradu guztietan, 2300 praktiketko orduak eman behar dira. Bale, egia esan, toki guztietan, ez dute berdin egiten. Baina orokorrean jo, unibertsitate askotan esaterako, Nafarroko unibertsitate publikoak oso ondo egiten du. Haiek egiten duten ezberdina da. Nafarroan, publikoan, ez dute praktikarik egiten. Egiten dute praktika guztiak bigarren kurtsotik aurrera. Bale, baina oso ondo dago. Pribatuetan, jo, pues denetik dago. Baina beste batuetan, beste pribatu batuetan esaterako Universidad Católica de Murcia. Praktiken asuntua unibertsitate horretan, bueno, pues en fin, pixka negargarria da. Baina orokorrean, gehiene, ordu horiek eta bakutsak bere erara egiten du. Baina hori ikaslen arabera eta tokiren arabera. A ber, plaza kopuruak urtero berdinak dira edo aldatu daitezke. Plaza kopurua ezin da akotzen artean aldatu. Aldatzeko, a ber, aldatzeko gut pikin bat, baina gehiago esaterako, 120-tik, 150 pasatzeko, gure titulazioa akreditatu, berriro akreditatu beharko genuke. Hau da, kanpoko agentzia batek gure ikasketa plana aztertu beharko eta gure baliabideak aztertu beharko lituzke, badirazteko hori balioa den ala ez. Beraz, plaza kopurua zabaltzea, handitzea, ez da batera erraza. Eta normalean oso gutxi mugitzen da. Bale, beraz, aurten 120 dira, segurazki datorren ikasturtean 120 izango dira, edo 120. Bale? Eta orokorrean aldatzeko kriston esfortzua egin behar da. Eta horretarako, tramite pila egin behar dira. Osa, ez da erabaki
bat besterik ez, gauza pila inberdia horretarako. Eliteko kirolaria izan ez gero, zein privilegio izan ditzaket urrengo urteari begira. Horretarako, behiratzen baldin badazu, badaukazue aukera, bueno, badago programa berezi, Euskal Herriko Unibertsitateak badu programa berezi bat, eta halako kasuetan, ba, tutore bat izango duzue. Tutorearekin harremanetan sartu, aztertzen dugu zuen beharrak eta beharren arabera, ba, klaseak, mintegiak edo azterketak saiatzen gea moldatzen, eta gero praktiketarako hori guztia kontuan hartzen dugu. Eta denetik izan dugu, bera-berako jokalariak, eskiatzaileak, denetik, eta hala edo nola moldatzen gea. Bale, batzuetan traje medida egin behar da, baina goi mailako kirolariak izaten ditugu. Beraz, programa hori, sartzen baldin bazen Euskal Herriko Unibertsitatean, kampusetan agertzen da. Bestela mezu bat bidali eta kontatuko diguzu informazio hori nun dagoen. Aber, Legioan, Donostian eta Gasteizen izatzen ez banaiz, Nafarroako publikoa oso ondo dago. Baina lehen, hori aipatu, lehen aipatu dut, toki batean ezen bat bazea, ona etortzeko plaza libre bat egon behar da. Hau, normalean, ona etortzen den jendea, etorria egin nahi zuerako, kriston esfortu egin du, eta normalean, inor ez du tokirik utzen. Bale, beraz, Nafarroan hasten bat bazea, kasi seguro, Nafarroan bukatuko duzuela. Edo Rioxan, edo dagokion tokian. Bale. Zasun bitartez ez dortzeko oso bezinezkoa ez dut izango, baina oso zaila da. Bale. Leion eta Donostian, bai, dan-dana euskaraz egin daiteke. Eta gazelaz euskaraz egitea, aukeratzen da. Matrikula momentuan. Baina dana. Gazteleraz edo euskaraz egin daiteke. Ez dago inongo arazorik. Ez da Gasteizen ere, berdin gertatzen da. Medikuntzako gradutik gerizintara pasa daiteke? Bai. Kasu honetan, normalean, aurreko urteko, batez besteko, bueno, selektibitateko nota erabiltzen baldin baduzue, normalean medikuntzako nota toagoa denez, zuzenean sartuko zinateke. Eta irakasgai batzuk konbulea daitezke. Informazio hori, gure web horri aldean dago, aipatutako dokumentuan, hori, galderen dokumentuan jasota dago, eta linka badago ze ikusteko, ze irakasgaiak konbuleatzen duen. Gehio? Galdera gehiago? Batxiller gazteraz egin ez gero, erizintzak dagoa gaztelaniaz egitea oso zaila da. Ba, a ber, nik gomendio bat, batxillergoa euskaraz egitea bat emadezue, nik euskaraz egitea gomendatzen zaitu. Ez que, logikoena da, ez dago inongo arazorik izango, bale? Ez praktikak egiteko, ez lan egiteko, eta gainera horrekin batera lortuko ezu, ze bat, euskarazko ze bat, baliokidea. Ba, beraz, nire gomendioa dena euskaraz. Egin bali baduzu, ba, zuzenean euskaraz egitea. Ba, hitzak, hiztegia eta bar, errazago. A ber, alderantziz egin daiteke. Baina nire gomendioa euskaraz egiten bali baduzu, euskaraz egin. Beste galderaren bat. Bueno, lehen aipatu duen bezala, deskarga artean. Ez, bueno, egindako hizkuntza, ez, baina Osakidetzak kontuan hartzen du lortutako hizkuntza eskakizuna. Normalean gutxinez eskatzen da B2. Bale? Hemen ikasketa euskaraz egiten baldin baduzu, ze bat lortuko
zenukete eta horrekin hobeto. Beraz, momentu honetan ez da ezer eskatzen, baina kontuanatzen da, batez ere oposaketak egiteko. Goi mailako ziklo bat, gogorra da dizenta egitea, ba, bueno, a ber, hemen sartzen dien ikasle guztiak oso ikasle honak dira. Sartzeko kriston esfortzu egin behar da, baina ez da zaila. A ber, gutxi gara gara, sartzen dien 184 laurtetan bukatzen da, hau da, vamos, hasi eta laurtetan bukatu. 188 gutxi gora bera bukatzen dute. Batez besteko nota 7tik gora izaten da. A ber, potentea da, gauzak pilatuta daude, ba, hori, hasieran esan dut dena, tartetan banatuta zegoela, bale? Beraz, teoria ematen duenean, ba, gogorra da, eta horrekin batera, ikasi, talanak, eta gizert, eta bak izer, eta intensoa da. Baina ikasle honak zaet, Bale, oza, gehienek, oza, nahi, etortzen dienek, erizeitza egin nahi dute. Eta nahi hori nahoritzen da. Bale, beraz, lasai, ez da zer gertatzen. A ber, goi mailako ziklo bat egin ondoren. Orokorrean, irakasgairik ez dugu konbalidatzen. Bakarrik onartzen dugu, ostras. Ura beharko nuke. A ber, bakarrik hautazko 12 kreditu onartzen dira. Hori da onartutakoa. Hori ere aipatutako dokumentua pasota dago. Bale, hurrengoa. A ber, lanbide heziketarako graduak, jo, ba, batez ere osasun arlokoak. Eta haien artean, ba, hori, analizi klinikoak edo radiologia. Bi horiek dira, a ber, lotura gehien dutenek. Beste ikasle batzuk egiten dute, nola da, ahozko osasuna. Ingelesez zerbait ematen da? A ber, ingelesez, momentu honetan ez, baina erabiltzen den bibliografia askotan ingelesez izaten da. Esaterako, gaur egun, osasun arloan ingelesa ez erabiltzea, ez da ulertzen. Osa, erabili behar da bai ala bai. Azken informazioa ingelesez dago. Erabiliko dugun bibliografia ingelesez dago. Aldizkariak, erabiltzen dien aldizkari ingelesez daude. Eta, beraz, naiz eta irakasgaiak ingelesez ez eman, ingelesa ezinbestekoa ez, baina kasi. Bale, eta gero kanpara juteko bai. Bale? Gero, ez da, graduan, a ber, orokorrean, errezartzen den guztia, graduan ikusten da. Baina, errazterketa oso berezia da, mir bezala. Eta egiten dien galdera oso esklusiboak dira. Eta eira zerketa bereziki prestatzen da normalian akademietan. Donostian badago bat, Bilbon beste batzu, eta denetik dago. Baina eireko eta mirreko galderak oso bereziak eta gorapilatxoak dira. Bale? Beste galderaren bat, ba, mila esker zuen arretaren gatik, sorte hon azterketetan, animo, azken txampa zaudete, eta, bueno, aipatu duen bezala, erabiltatu aurkezpena zuen eskura dukazue. A ber, beste galdera bat azkena. Bueno, azkena ez, nahi duzuna. Talde lan asko dago graduan, ba, gure ustez, ba, hori, zeharkako gaitasuna da. Ekarri date gula. Barkatu, eh? Bai. Lan taldea egitea da, hemen lantzen eta neutzen den
zeharkako gaitasun bat. Bale? Beraz, lan ugari egiten dira, eta horrez gain, taldean egindako lana, hau da, nola moldatzen den taldea, ebaluatzen da. Bale? Ordenagailua, bai, bai. Euskai gauza asko egiten dira modu horretan. Bale, informazio guztia gu plataforma bat erabiltzen dugu, guretzat da egela, baina Moodle ezagutzen baldin baduzu, Moodle azpian dago, eta jartzen dugu dokumentazio guztia, ariketa pila, galdetegiak, denetik. Eta ikasketak egiteko gire ezinbestekoa da. Bale, horrez gain, ba, klase batzuk, eta garai honetan, ba, askoz gehiago, ba, esaten bat dugute, ba, klase online emateko, alako tresnak, guain erabiltzen dudan tresna, erabiltzen dugu, zuek jarraitzeko txetik. Bale? Beraz, ia ezinbestekoa da. Bueno, pues, lehen esan duan bezala, erabiltako aurkezpena eta galderak gure txiringitoan dago, medikuntza eta erizaintza fakultateko estanean edo toki virtualean dago, eta galderaren bat sortzen balima da, lasaitasun handiz, ba, emailez egin dezakezuen. Ba, mila esker zuen arretaren gatik, eta sorte on. Agur.